Eskerrik asko etorri zaten guztioi. Nirekin batera maien daudenak aurkeztuko ditut, hitz egingo duten urrenkera berean. Eskerreta Iraitz Lazkano, UEMako lehendakari berria, eta haren eskerreta Josune Zabala, hizkuntza politikako hizkuntza ikerketa eta koordinazioko zuzendaria, eta Paulo Bilbao, Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseiluko idazkari nagusia. UEMari besteak beste, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako dirulaguntza instituzionalaren beste adibidetako bat da gaur aurkezten duguna. Iñaki Arregi beka, hain zuzen. Euskararen biziberritzean ikerketa behar degulako nahita nahi ez. Foru Aldundiak lankidetzan aritzeak duen garrantzia azpimarratu nahi du. Horixe izan da azken urteotako esperientzia ugaritan ardatz nagusia, elkarlana. Elkarlanarekin emaitzak biderkatu egiten direlako, indartu egiten direlako, eta askoz ere etekin handiagoa sortzen degulako. Bide horri eutsi nahi diogu eta gaurkoa horren adibide argia da. Gogora ekarri nahi nuke, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta UEMaren arteko lankidetzaren oinarriak ezartzeko eta finkatzeko lan handia egin zuela Iñaki Arregik, UEMaren barruan ardurak izan zituen denbora guztian. Iruditzen zait, beka honi beraren izena jartzea oso egokia dela. Erakundeen arteko elkarlanaren muina jasotzen baitu. Eskerrik asko. Iraitz, zurea da hitza. Eskerrik asko danoi eta egunon. 9 urte pasau dira, Iñaki Arregi euskaltzale, UEMako koordinatzaile eta sortzaileetako batek lagagintzunetik. Eta omenaldi txiki moduan edo beka hau aurrera ateratzea izan da UEMan apustuetako bat. UEMak badauka papel bat udalerri euskaldunen inguruko behatoki bat izateko, ezta? Baina, ikerketa teorikoaz gain, azkenengo urtetan garbi ikusi duguna da, adibide praktikoak ezinbestekoak direla, ez? Euskaran inguruan prebentziotik pixkat garapenera paso hori edo itxeko beharra daukagula, eta hortarako beka honen garrantzia edo azpimarratu nahi nuke, ez? Gaur aurkeztuko ditugun lan saritu hauek hortaraxe doia zain zuzen be, adibide praktikoak izatera, eta hoxe ez, eskerrak eman parte hartu zuen guzti eta zorionak. Nik ere labur, ez zertan asterako hizkuntza politika sailburu ordetzatik adirazi nahiko nuke eskerrona UEMari, bere hizkuntza politika sailburu ordetzaren eta UEMaren arteko lankidetza horretan, eta nola ez beste instituzioekin batera, azken urte hauetan elkarrekin bideratzen ari geran ikerketa proiektu eta lanen arira beka hau ere sortu dalako, eta batez ere beka honek lagunduko digulako askotan, praktikatik eta intuiziotik egiten ditugun lan asko, modu objektibo batetik bideratzeko bai lanak eta baita ikerketak ere ez. Orduan alderdi hortatik esker honez gatoz ona, prentsa horrekontara beka hau sortu dalako, eta maila baten, bi ikerketa dira momentu honetan, baina ziurrenez epeluzeko bide bat eraikitzen hasiko dalako, eta alderdi hortatik esker hona adirazi nahi nuke. Bide horretan, gurean, gure zerbitzuan ikerketa bada lan ildo oso garrantzitsu bat, guretzat beharrezkoa da, hizkuntza gutxitu baten biziberritze prozesuan beharrezkoa da gure bidea zein dan jakitea, horren ondoren erabaki batzuk hartzeko, eta datu gutxi batzuk eman nahi nituzke, pixka bat gogo eta iturri izan daitezen bakarrik. EAen bakarrik, 105 udalerri euskaldun ditugu, 236.679 pertsona daude udalerri euskaldun horietan, batez ere Gipuzkoan, 60 herri udalerri euskaldun ditugu, Bizkaian 44 eta Araban berriz 1. Eta horietan euskaldun kopuru gehiena Gipuzkoan dago, 130, Bizkaian 115 eta Araban berriz 101. Udalerri euskaldun horien ezaugarri garrantzitsuenetakoa da, bereziki lehenengo hizkuntza euskara dutela udalerri horietan, eta transmisioa ere askotan, etxeko transmisioa euskaraz bideratzen dela. Hori du oso esanguratsua. Eta denodakigun bezala, azken 30 urte hauetan egindan bilakaeraren ondorioz, bada ere oso esanguratsua den beste datu bat, nun esaten digun
etxeko hizkuntzaren erabilera jaisten ari dela bereziki udalerri euskaldunetan, ez? Horrek zerbait esaten digu, badakigu 9 puntuko jaitsiera daukagula EAen, eta, informazio horrek laguntzen digu aurrera begira zertan sakondu beharko genukeen lanketan, eta uste dut ikerketa hauek, zuek ere egingo dituzuen ikerketek ere informazio berria emango digutela bereziki gero arduradunok hartu behar ditugun erabakiak eta bideratu behar ditugun politikak garatzeko. Ez orduan alderdi hortatik eutsi zuen lanari, garrantzitsua da zuek ikerketan jarraitzea eta guk aldegun neurrian lagunduko dizuegu horretan. Bide horretan aipatu nahi nuke udalerri euskaldunak ez ezik baditugula arnasguneak. Udalerri euskaldunetan bereziki euskeraz bizitzeko lurguneak ditugu, eta lehen esan da bezala bere Gipuzkoan gehienak, ondoren Bizkaian eta azkenik Araban. Eta nuke hemen aipatu gabe utzi nahi Arnasa Gara proiektua, irailaren 30 bertan Azpeitian aurkeztu genuen erakunde guztiok, hiruko itunkide geran iparraldeko euskaren erakunde publikoak, Nafarroko gobernuko euskara bideak, hizkuntza politika sailburuordetzak, UEMak eta 3 aldundiok, Arabako aldundiak, Gipuzkoako foru aldundia eta Bizkaiko foru aldundiak. Guztion artean, arnasgunei begirako kanpaina bat abiatu genuen, bereziki arnasguneak ahalduntzeko bertako herritarrak duten garrantzia eta euskararen eremuan gainerako lurraldentzako laguntzan duten garrantzi hori adierazi nahian, abendura bitarteko bide bat egingo dugu bereziki arnasgunetan eta horren ondoren Euskal Herrian. Eta hori da adibidez ikerketa baten emaitzaren ondorio bat, eta ulertzen dugu gainerako ikerketek ere aldan neurrian beste ekintza batzuk izango dituztela eta jarraitu ikertzen. Egun on guztioi eta mila esker deialdia erantzuteagatik. Eskate historia egin hasi ginen lurraldea eta hizkuntza, gero etorri izan eragin linguistikoaren ebaluazioa, hitzein genuen arnasgunen zaintzaz, arnasgunen prebentzioaz, eta azkenean arnasgunen garapen jasangarriaz. Eta ariketa hori egin genuen bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan, Legebiltzarrak onartu zuen Euskadiko toki erakundeei buruzko legea, bertan jaso zen eragin linguistikoen ebaluazioan egin beharra, ordan kontsiderutik ikusten genuen honek ordena logiko bati eta ordena interesgarri bati erantzuten ziola, hausnarketa, diagnostikoa, proposamena eta gainera horrek nolabaiteko berme juridikoa. Orduan, hor gokatzen du gainera mendik aurrerako lana, urratzain genuen garapen jasangarrirako lehen proposamen hori egiten. Guzaiatu ginen hori, zan bezala garapen jasangarrirako proposamena argitara eman genuenean, oinarria jartzen eta egia da hor ere eskuartze proposamen zenbait egin genuela, baina helburu nagusiena zen marko bat eskaintzea. Legea marko bat eskaintzea gero edukiz betetzeko, eta iruditzen zaigu beka horrek horri laguntza handia eskineko diola, eduki berriak kokatuko dituela proposamen horretan. Gure ustez, garapen jasangarria ez delako prozesu itxi bat, hori osatuz joan beharko dugu, tokian tokiko eta eremuko lanketak beharko dira, eta iruditzen zaigu beka honetan egingo diren bi ikerketok erabat lagunduko dutela plantamendu hori osatzen. Nik badaka sentsazioa, jazaki zenbat aldiz, mai honetan proiektua aurkezten, eta beti izate du gauza bera, baina iruditzen zait beste behin errepikatu behar dela, ezta? Instituzioak, gizarte eragileak, gaur falta dugu unibertsitatea, udako Euskal Unibertsitatea, etorrez esan nahi du osagarritasuna eta eragingarritasuna, eta kasu honetan gainera iraunkortasuna, orduan, nire ustez, jarraitu behar dugu bide honetan jarraitzea delako bide honean jarraitzea. Mila esker. Bagoen gu jetxiko ea, iraitze izan ezik eta irabazleak ioko dira mai honetara. Zorionak irabazlei.
Bueno, lehen aipatu bezala eta aurkezpenetan asko luzetu barik, ze nik uste dut protagonistei berbaiten lagatzea askotan interesantiagoa dela. Esan bezala ez, Iñaki Arregi beka hontan bi saritu izan dira, lehenengo edizio hontan. Lehenengo saridunak izango zian, Nara Eizagirre Edurne Urrestarazu eta Etorri Estan Ekizubirian ikerketa taldea. Eta, bueno, eurok azalduko eskuen nire baino hobeto, baina indaben ikerketa proposamen hori izango litzake herri euskaldunetan, erdeldunen, euskara ez daukatenen inguruko ikerketa, percepzioa jaso eta bizkat horren inguruko ikerketa izango litzake. Eta bestetik, beste saritutakoa, Joseba Mikel Garmendia, antropologoa, eta geixo zentrako litzake tokiko garapen jasangarrian, nik ulertzen du geixau garapen ekonomikoan beste zer baino. Orduan, esan bezala, bi saritu hauei hitza emon, eskerrak emon eta berriz beba zorionak. Egunon, lehenik eta behin eskerrak emaneko genizkioke UEMari antolatu duen lehenengo Iñaki Arregi beka deialdian gure proiektua aukeratzeagatik. Ilusio handiz hartu dugu berria eta ikerketari gogo zeltzeko prest gaude. Esan duzun bezala, gaurkoan bi gaude ere, Ekizubiriak, Nara Eizagirrek eta Edurne Urrestarazuk, nik neronik osatzen dugu ikerketa taldea. Eskerrik asko Irubon partez. Gure ikerketa gaia ondorengoa da. Udalerri Euskaldunetara 2005 geroztik iritsi diren jatorriz Euskal Herritik kanpoko herritar erdaldunek zer nolako harremana, bizipenak eta iritziak dituzten euskararekiko eta bizi diren herriarekiko. Ikerketa honen esparrua gaur egun udalerri Euskaldunen mankomunitatea osatzen duten 86 herriak izango dira. UEMaren eragin eremua direnak. Erdaldun iritsi berri izate horretan kontuan hartuko ditugu gaur egun bizi den udalerrira 2005-tik aurrera iritsi direnak. Data hori bi arrazoiengatik ezarri da. Iritsi berriak izango direla bermatzeko hein handi batean eta era berean jende talde esanguratsua izango delako. Gainera, denbora horretan euskararekin bizipen nahikotxo izango dituztela espero da, eta horrek gogoeta sakonagoak izaten lagunduko die. Ildo beretik, iritsi berriek sortzen dituzten harreman sareak, bizipenak eta iritziak izango dira aztergai ikerketa honetan. Bigarren mailako datuen ustiaketa bidez, UEMA osatzen duten udalerrietako herritarren datuak jasoko ditugu. Gaiarekin lotura duten aldagaiak eta informazioa bildu, sintetizatu eta aztertuko dugu. Datu horien artean, biztanleriaren jatorriaren araberako bilakara soziodemografikoa eta soziolinguistikoa ustiatuko ditugu. Aurreko datu hauek jasota, ikerketa kualitatiboa egingo dugu, elkarrizketa sakonetan oinarrituta eta behaketekin osatuta. Denera, 21 elkarrizketa egingo ditugula aurre ikusten dugu. Horietatik 2 edo 3 gaian adituak diren pertsonei. Elkarrizketa hauek beraien iritziak eta bizipenak jasotzeko baliatuko ditugu, bai euskararen inguruan eta baita bizi diren herriari buruz ere. Izan ere, hizkuntza bat testuinguru sozial zabalago batean funtzionatzen duen elementu moduan ulertzen dugu. Emaitzak idatzizko lanean jasotzeaz gain, audioari garrantzia ematen zaion film bidez ere jasoko ditugu. Elkarrizketetan jasotako ideia adierazgarrienak erabiliko dira 5-10 minutuko iraupena duten irudi beltzezko film laburren bidez entzulei zabaltzeko. Filmak jendaurrean erakustea ariketa interesgarria izan daiteke, entzuleari emango baitzaio kontakizunak entzun eta horiei buruz hausnartzeko aukera. Entzulea ikerketa honen parte bihurraratzi nahi dugu modu honetan. Ikerketa honekin, udalerri euskaldunen garapenari ikuspegi berritzaile bat eman nahi diogu, herri euskaldunetako erdaldunei ahotsa emanez. Hausnarketa ugariren metaketa bidez egindakoa izango da. Herrialde euskaldunetan, hizkuntza taldei erreparatuz, proportzioan talde txikiena denari, baina garrantzia handian duenari jarriko zaio arreta. Erdaldunen kopurua gora egiten ari baita. Horregatik, UEMak erabilgarri eta berazgarri izango dituen datuak jasoko dituela espero dugu. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea Iñaki Arregi beka aurkeztutako egitasmoa onartzeagatik, zorionak zuei ere bai, onartu zituztelako.
Eta, nik bakarrik esplikatuko dut laburki, nire ikerketa egitasmoa nondik nora dijoan, ez? Izena tokiko garapen ekonomikorako estrategiak eraikitzeko marko kontzeptuala, arkitektura eta metodologia da. Izena oso luzea da, baina praktikamente esan nahi duena da, zera da. Udalerri euskaldunak eta arnasgunetako herri asko, herri txikiak dira, eta neurri batetan pairatzen dute baita ere despopulazioaren arazoa. Orduan, egoera horrei aurre egiteko garapen estrategia, garapen esperientziak eraikitzea ezinbestekoa da, ez? Eta garapena kontzeptu anitza baldin bada ere eta dimentsio ezberdinetan barneratzen dituenean, derrigorrez alderdi materiala edo dimentsio materiala ezinbestekoa da. Hau da, garapen ekonomikoa esaten dena ezinbestekoa da, eta ni hortan zentratuko naiz eta beste dimentsio batzuk ere kontutan eduki, linguistikoak, kulturalak, sozialak, instituzionalak, politikoak eta abar, ez? Eta azken batean, nire proposamena izango izateke, herri ezberdinetan edo eskualde ezberdinetan garapen estrategiak eraikitzeko 3 elementu praktiko ematea. Bat, marko kontzeptual bat, hau da, zertaz hitz egiten ari gara, garapen endogenaz egiten ari garenean, ze elementuak erabili behar ditugu, kontutan hartu behar ditugu, ze faktoreak, ze vektoreak, ze ardatzak begiratu behar ditugun, hori izango litzateke, teorikoa dana. Bigarrena da, arkitektura bat eta gobernantza eredu bat eraikitzea. Normalean, garapen endogenaz hitz egiten denean, akats handia edo hutsune handia goten da horretan, zentratzen direlako politiketan, hau da, zer egin behar den, eta garrantzitsuagoa da, behintzat hasiera batetan, definitzea nork egingo duen eta nola egingo duen. Eta hirugarrenik, garapen estrategiak eraikitzeko metodologia prototipiko bat proposatuko dut, berez ja frogatu dana empirikoki kasu ezberdinetan, ez? Orduan, horiek dira lan honen 3 helburuak, horretarako erabiliko den lan metodologia bikoitza da, alde batetik literaturaren errebisio bat, eta bigarrenik nik neuk parte hartu dudan garapen esperientziatan eta ezagutu ditudan garapen esperientziatan Euskal Herri osoan, praktika horretatik abiatuta kontraste hori dut teoria eta praktikaren artean. Eta kontraste horretan, ja detektatu ditudan insatisfakzio edo asegabetasun batzuk betetzen saiatuko naiz. Ze askotan literaturak baditu hutsune nabarmenak. Alde batetik ez du ezberdintzen tokiko eskala eta erregio eskala, eta ezberdina, provintzia bat edo erkidego autonomiko bat ez da herri baten edo eskualde baten eskala berdina, oso gauza ezberdinak dira, eta literaturan askotan nahastu egiten dira bi eskala horiek. Beste batzutan literaturan adibidez berrikuntzari sekulako garrantzia ematen zaio, eta badirudi beste prozesu batzuk, beste funtzio batzuk bigarren mailan geratzen direla. Eta herri txikietan beste funtzio batzuk oso garrantzitsua direnak garapen ekonomikoa sustatzeko, ekintzailetasuna, enpresen arteko artikulazioa, enpresen arteko kolaborazioa, nahiz eta berrikuntzari bideratuta ez izan. Horren gauza horiek guzti horiek ere kontutan aurki behar dira. Bigarren dimentsio ekonomikoa da bat, baina baita ere dimentsio politiko-administratiboa sekulako garrantzia dauka, eta inkluso dimentsio kultural, emotibo, psikosozialak eta ere faktore oso garrantzitsuak dira, ze eskualde batzuetan ez daude baldintza psikosozialak edo motivazionalak ahalbideratzen dutenak garapen esperientzia bat sortzea. Orduan, hortan ere intziditu beharra dago, ez? Orduan, helburua izango izateke hori, eta lanak 5 zati ditu. Lehenengo zatia izango izateke paradoja baten berri ematea, eta da globalizazioaren testuinguru honetan lurraldeek gero eta garrantzia handiagoa hartzen ari direla. Hori izango izateke lehenengoa. Bigarren kapituluak joango da zentratzen, eta egingo duena da erabaki zendan eskala egokia, eta hor egingo den autua izango da eskualdearena, horrek ez du kentzen herri bakoitzak
eskualdeko marko baten barruan beraien iniziatiba propioak bideratzeko. Hirugarrenik tokiko garapen politiken azterketa egingo da, eta hor, historian zehar oso laburra da historia hau 80. hamarkadan 1970ko hamarkadan hasten dira tokiko garapen esperientziak sortzen eta bideratzen eta horren inguruko teoriak lantzen, eta hor daude ikuspegi ezberdinak, goitik berakoak, top down, eta gero betik gorakoak, bottom up, eta gero batzuk hori 80. mendean daude beste eztabaida batzuk, eta horiek pasaratuko ditugu ondorio batetara iristeko, eta da ikuspegi sistemikoa lehen etxi egin behar dugula. Laugarren kapituloa dauka ja izaera praktiko bat, ze marko kontzeptuala definituko dugu tokiko garapen endogenorako sistema edo garapen endogenorako tokiko sistemak. Hor adibideak jarriko ditugu, gure herrian ditugunak eta oso arrakastatsuak izan direnak, eta horrekin batera proposatuko dugu arkitektura bat eta gobernantza eredu bat hori albideratu ahal izateko. Eta bitatzeko egiten den, normalen askotan egiten den akatsa, eta da definitu nahi izatea zer egin nahi den, definitu gabe nork egingo duen eta nola egingo duen. Eta nik uste horri bultan hamar zaiola. 5. kapitulua izango da metodologia, garapen esperientziak eraikitzeko, zerotik eraikitzeko, genesiak bideratzeko metodologia prototipiko bat, eta gero, azkenekoa ondorio batzuk proposatuko ditut. Eta hori da, mintzat egiten saiatuko naizela. Eta eskerrik asko. Esan bezala eskerrik asko, bi talde eta zerio bai, proiektuagatik oso interesante betzogataz egizun da bi hitzartzeak, eta espero dut ikerketa honek emango jula bere frutuak. Eta kitinok gadearik edo baldin baleuka edo... Ematen dunez nahiko ikerketa sakonak izango ja, zenbat denbora irango du ikerketa bakoitza? Nik uste dut, galdera horrek, igual geixo diaz biratuta seguntzako, ez dakit, igual bisok erantzuten nahi baldin mozu, edo ez dakit denborak eta ezko zuen pixkat... Berez, behatzi hilabete uste diela. Guk 9 hilabeteko beka proposamena zenez, hori ardatz hartuta planteatu dugu, hasiera batean landalana egin, eta ondoren produktu idatzizko eta bestelako produktuk egiteko planteamendu 9 hilabeteko epiakin.